Euritan izenburua duen liburua argitaratu berri du Idoia Rodriguezek Euskal Kultur Erakundeak eta Elkar argitaletxeak antolatzen duten bekari esker. Euri izeneko 15 urteko neskaren bizipenak eta eguneroko gorabeherak ezagutuko ditu irakurleak egunkari formatua duen obra. Gaztei zuzendu nahi nuen lan hori, beraz umorea ematen saiatu naiz, espero dut badela. Eta iparjaleko gaztei ere, askotan azten ditugulako, eta hor Baionako referentziak badira, ingurumen honetako referentziak badira, eta batez ere behingotz neska bat zentroan eman nahi nuen, edo behingotz, askotan azten dira, ala ere, eta neska hori lesbiana da. Eta bere bizipenak kondatu nahi nituen, erakusteko irakurleei denak identifikatzen algirela edozein pertsonaiei, denek azkenean gure seksuak edo orientazio seksualak edo gure generoak ez dolako egiten esolatuak izan behar girela, eta guk ere, haiek ere, zekin nola ezan, baditugula gauzak errateko eta interesgarriak direla ere. Idoia Rodriguezek gazte literaturan genero estereotipoak landu ditu bere tesian, eta liburu honek lan horren burupena irudikatzen du. Nire tesia burutzen ari nintzen justuki ikusi nuelarik beka hori bazela. Eta pentsatu nuen, hor urtak pasaituzu aur gazte literaturako prozesuak, pertsonaiak kritikatzen, egesa da. Orain entzatko zia alternatiba bat proposatzea. Beraz, azkenean nire tesiaren burupena da. Liburu honetan sexismoa eta homofobiaren inguruko hausnarketak ere lekua du. Helburua ez da pisua izatea, ez da moralista izatea, gehiago da erakustea nola nerabe batek egiten duen bere tokia atximateko bere ingurumenean, eta hori neska, mutiko, homoseksual, heterosexual, transidentitatea ukan edo ezakitzer zaila da, batzuentzat bestentzat baino zailago noski. Ben hori da azpimarratu nahi dena, eta aski metaforikoa da ere, bazterketa hobekiago erakusten delako. Esan bezala Euskal Kultur Erakundeak eta Elkarrek eskainitako aukerari esker argia ikusi du Euritan liburuak. Orain animatzen den orok parada berri bat izango du aurten antolatutako deialdiari esker. Hor, 3. deialdia izanen da, eta gaurtik goiti zabaltzen da, gure sareetan bidaliko dugu, eta Elkarren sareetan, Ekeren sareetan, eta genero berri batekin izanen da, eta genero berria da. Heldu bentzako nakazioa, eta horretan beraz aski zabala. Deialdian parte hartzeko zalantza duen orori mezua helarazi nahi izan dio idazteak. Noski animatzen ditu dela sortzen duten pertsona guziak ausartzea, entxeatzea. Ez dugu deus galtzekorik, antolatzeko lana da, noski. Baina ausardiaren aletik nik ez dut ikusten zertan mugatu berkiren. Gauzak baina maitugu errateko, aukera ematen badigute hartu behar da, nire ustez. Maiatzaren 31 arte hautagaitzak aurkeztu daitezke, eta ekainean beka irabazi duenaren izena ezagutzera emango dute.